dauka, bai baina betikoentzat, multinazional agroindustria, kapitaltekarientzat, baina ez gure gizarteetan, gure baserritarrentzat, ta ez da Hego Amerikako baserritar txikientzat, baserritar txikientzat. Gizarteari eskatzen jako, tratatu hau ez onartzea, eta borroka honetan gure aldamenean jartzea. Tratatu hauxe zer dan sinpleki, komeni da azaltzea, kotxe eta abar ala salduta, baserritarrak saltzea, baserritarrak saltzea. Bai, Carlos Ibarra Maraz, eba Bizkaiko presidentie, eta lehenengo gure neuke, Bizkaiko bastarretatik etorri diren bastarretarrei ona ongi etorri emotia eta eskerrak emotia. Leharti bai, Durangalde, Gernika, Mungia, Karrantza, eskualde guztizetako bastarretara gagoz hemen, geure aldarrikapena zeuen ganatzeko. Lehenengo eta behin txalo bat beruntzako. Eta bigarrenez, esatia Bilboi, ez da gure guztokua, gure etxeko lanak alde batera etxi, eta ona traktoreekin etorri, eta zuen bizimodua, eguneroko bizimodua, nolabait alteratzia. Baina etxako beste aukera geratzen. Kasu honetan, oin 2 urte, txaiak beratzian izan ginean hemen, eta Kriston harrerea jaso betun gaur bezala. Eta orduan be, aldarrekan be batzuk ekarri genduzan, eta Mercosurrek eukazan akatsak orduan be azaldu genduzan. Eta honek aurrera egin dau. Berriz hemen gagoz esateko hau urrin, Europaldien erabakitzen da bien alderdi politikoei esateko eskagozela konforme eta arduratuta gagozela. Segaitik, lehenengo eta behin, gure baserrietatik, familia batek garroien baserrietatik, kalidadezko edo patxadazko edo aldo onduen egindako jakiziak gure merkaduetara ekartzen alegintzen gara, eta hortik datozan alimento jaki horiek beste erabatekoa dire, ez dago zeheneko zirik. Guk, animalien ongizatia, fitosanitarizuen erabilera arrazoizkoa, eta elementu behorako okelak, eta horrek supera eta guzti. Eta goan, akordizio honek, justo hori betetzen estabi esan elikagaitzak bertarat gure merkadu ekartzen dauz. Horrek ziaro arduratzen gaitu, kompetentzia desleal bat da. Eta hori, kalte hori aurrikusi hori dago, eta kaltea izaten da nien zoz erringo zuen dinozkue eskalafio. Eta horregatik dinozkue partido politikoi eskalafio eta zeuekin berbait gure dugu, hau zelan geratuko dan idatziz jarri arte. Eta hori egingo dugu, gaineko gunetan. Ikusi daiziela gure eskabilia zein dan. Bakoitzak egingo dugu zerretik hartu daren postura hori Europan eta ze egingo dugu gaitik aurrera. Eta hirugarrena guretako arazo honen soluzio bada geure merkatu eikia. Mercosur geuri eikia, Bizkaitarron artien eikia. Guk, elikagaizon produktoriok eta konsumidorion arteko harremana. Tarteko diren denda txiki edo handi, distribuzioekin edo
edo karnizainia, edo denda txikienekin barne. Hori da gure merkadua, hori da gure sendotu biharreko harremana. Eta horretan egingo dugu lan, ametik aurrera. Beste barik, eskarrik asko etorri arren eta zuen harrera emati arren.